Bilen, Kongresua eta Senadua tartekatu dauz, eta azkeneko legegintzaldian Kongresuko EH Bilduko diputaduetariko bat izan da. Iñarritu Leioan jaiotakoa da, baina kasu honetan, Garagarrilaren 23ko hauteskundeetan, Uztailaren 23ko data horretan, Gipuzkoako zerrendan kokatu dabe. Jon Iñarritu, egunon? Egunon, bai. Zer motibatu zaitu, beste legegintzaldi baten Kongresuko hautagai izatera? Bueno, ba, EH Bilduko zuzendaritzan erabaki zuten berritzea zerrenda egondakoekin eta anegon garenok ba den denok zerrendetan jongo gara eta ilusioarekin hartzen dute proposamena berreztua izan dana militantziarengatik joan dan astean. Orduan ba gogoekin hartzen dute egindako eskaintza. Legegintzaldi honetan, Jon, zelan esango zeunke aldatu dala EH Bilduren ikusgarritasuna eta esku hartzea Kongresuko gaietan? Bai, ba, konparatuta beste legegintzaldiekin, ba, gure bozkak erabakiagorrak izan dira legeak, aurrekontuak eta proposamenak onartzeko, gure kasuan beti esan dugun bezala, arlo sozialeko askatasunetako eta burujabetzako proposamenak indartuko eta babestuko genituen eta horrela egin genuen eta nire ustez adostu diren edo aprobatu diren neurri asko ba onak izan dira Euskal Herriko gizartearentzat eta arro gaude egindako lanaz. Mertxe Aizpuruak, aste honbertan esan dau, EH Bilduk talde propioa mantentzea daukala helburu. Azkeneko sasoian, EH Bilduk kongresuan, azkeneko legegintzaldian, 5 diputatu euki dauz. Gorunzko joeran zagozien honetan, Jon, zenbat lortu zeinki esala uste dozu? Bueno, gatza da asmatzea, ez? Baina argi dago olatu baten gaudela eta emaitzak onak izango direla. Bertzek esan zegoen bezala, gure helburuen artean hori bai da bat, ez da, zen 2011an, Amaiur garaian, 7 diputatu lortu genituen, baina Kongresuko mailak erabaki zuen talderik gabe ustea, eta talde mistoan egon ginen. Honetan, joan den legealdian lortu genuen talde propioa, 5 diputatuekin, eta orain, uste dugu ba mantenduko dugula taldea eta ez hori bakarrik baizik eta ordezkaritza handituko dugula uste dugu ere bai. 7ko zenbaki horretara heltzea kaso izan leiteke helburuetariko bat? Bueno, edozein igoera ona izan daiteke guretzat eta ziur gaude olatu horren barne emaitzak onak izango direla. Hauteskunde orokorretan abstentzioa besteetan udal hauteskundeetan edo lehendakaritzarako hauteskundeetan baino txikiagoa izaten da. Hau da, jendeak beste hauteskundeetan baino gehiago parte hartzen izan dau, gogoeta hori egiten euskun Itxaso Atutxak gure mikrofonoetan atzo bertan. Horrek zuei kalte ala mesede egin alde utzuela uste dozu? Ez, gure ustez, abstentzioa handi izatea ez da inoiz ona. Badakigu ere, hauteskunde hauek ustaian izango direla, eta atipikoak izango dira, zen jende asko ba, kanpoan egongo da, eta ja ikusi dugu nola postabidezko boska handitu dira eskaerak egun hauetan, eta atipikoak izan da ere, eta abstentzioa txikiagoa izan da ere, uste dugu gure emaitzak zoragarriak izango direla, zen ez da, momentu bateko emaitza. Lortu genituen emaitzak maiatzean baizik eta tendentzia bat dago, EH Bildu gorantza doa, horrela ikusten ari da gure herri osoan, eta ziur gaude ustaian gure emaitzak oso onak izango direla. Idoia Sagastizabal, jeltzalea aukidogu gure estudioetan asteon. Idoia Sagastizabalek esaten dau EH Bildu eta jeltzaleen artean lehia egongo dala hauteskunde honeetan. Eusko Alderdi jeltzalea izango da, zeuen zuzeneko arerio politikoa hauteskunde orokor honeetan?
Ez, eta are gutxiago Madrilerako, ez? Nik askotan esaten dut, faltan botatzen dudala, Euskal Agenda deitzen dan hori alkarrekin defendatzea Madrilen, ez? Gehienetan ados gaude han defendatzen diren gauzetan. Egia da, proiektu ezberdinak ditugula, batez ere, arlo ideologikoan sartzen garenean, eta hor daude etxe bizitza legea, eta beste arlo sozialeko legeak, non Eusko Alderdi Jeltzaleak babesten ditu eskuineko jarrerak eta guk defendatzen ditugu ezkerreko jarrera, baina adibidez askatasunen arloan ala burujabetzaren arloan batera egitea zentsuzkoa izango litzateke kanpoko erakundeetan, ez? Europan ala Madrilen. Eta nik askotan faltan botatzen dut hori eta gure arerioa argi eta garbi esan dugu eskuina eta ultraeskuina izango direla Madrilen eta gure esku badago ez direla gobernura sartuko. Ja askotan errepikatzen dugu eta horrela egin dugu bai hemengo erakundeetan eta baita ere hangoan, ez? Madrilen. Orduan gure arerioa esan bezala ez da Eusko Alderdi Jeltzalea izango. Proiektu ezberdinak ditugu, baina batzutan ere eta Madrilera begira gauza asko eman komunean eta alkarrekin defendatu behar ditugu nire ustez. Laster egingo dugu aitatu duzun ultraeskuinari buruz, Jon, baina senadura berbarako EH Bilduk eta Eskerrak hautagaitza bateratua aurkeztuko dozue, RS eta EH Bildu eskutik helduta joango dira senadurako zerrenda horreetan. Gaur egun Eskerragaz, Eusko Alderdi Jeltzaleagaz, baino gauza gehiago batzen zaituela esango zenduke gai eta politika guztiak kontuan hartuta? Bai, arlo sozialean nola ez, Eskerreko alderdiak gara, independentzia defendatzen dugu, argi eta garbi gure herrientzako argitasunez, eta hango markoan, elkarrekin egitea, normaltasunez egiten dugu, gainera gogoratu behar da, akordio estrategikoa daukagula RC-rekin, bai Madrilerako, eta baita ere, Europako erakundeetarako, eta adibidez, kongresuan ez daukagu talde bakarra, baina beti elkarrekin egiten dugu lan, kontrastatzen ditugu ekimenak, eta gehienetan ere gauza bera buskatzen dugu ekimenetan. Ez beti, baina kontrastatzen dugu beti aldez aurretik egingo duguna, eta mankomunean jartzen ditugu gure proposamenak eta gure boska. Eta gehienetan esan bezala elkarrekin egiten dugu. Horrek ez dukentzen, beste alderdi batzuekin ere bai, askotan egiten dugula horrela, eta konpartitzen ditugun interesetan, askotan elkarrekin egiten dugu. Eta lehen esan dut, Eusko Alderdi Jeltzalearekin ere, burujabetasunaren arloan, ala eskubideen eta askatasunen arloan, gauza bera buskatzen dugu, eta horrez dago inolako arazorik. Imaginetan dut, zeuenean, beste alderdi politiko batzuen egoitzetan lez, honetan egunetan, hauteskunde kanpaina barria diseinetan egongo sariela, mezuak aukeratzen, leloak gitxi gora bera marketan, ze mezu gailendu beharko litzateke, inbertsioak Euskal Herrira erakartea, transferentziak beteteko eskatzearena, edo aizue, PP eta Vox datoz eta horri kontra egin behar jako? Nire ustez ilusioa berpiztu behar da, ez? Eta errepikatu hor dagoen olatua, guk defendatuko dugu Euskal Herriko ordezkaritza Eskerreko ikuspuntutik, ikuspuntu aurrerakoi batetik, eta beste alderdi batzuek defendatuko dute euren Euskal Herriko defentza edo ordezkaritza eskuineko edo zentroko posizioetatik. Guk argi eta garbi esaten dugu ilusioarekin goazela, eta gure esku badago berrituko da bloke aurrerakoi bat blindaje soziala lortzeko eta arlo berean defendatzeko askatasunen eta eskubideen arloa. PP eta Vox helduko balitz, ez dugu espero, baina imagina zazue zenolako tragedia izan daiteke gure herriarentzako eta estatu osorako. Zuzeu, Jon, kongresuan akabuko legegintzaldian defentza, kanpoa hartu emon eta segurtasun batzordetako kidea izan zara. PP eta Vox boterera helduko balira, gai horreetan zeintzuk erabaki etorri leiteke zala uste dozu?
ba gatzak eta txarrak gure gizartearentzat dudarik gabe, ez? Daukaten ikuspuntua arlo horretan ezagutzen dugu ondo gure herrian eta errepresioa hondituko litzateke dudarik gabe. Horregatik ere eskubideen eta askatasunen arloan garrantzitsua da berritzea egondako gehiengoa. Ez polarizazio bat orain entzuten dana, ez? Ala Feijo, ala Sánchez, baizik eta indartu behar dela beste alderdi batzuekin, zen askotan argi eta garbi geratuen bezala, ba Euskal Herriko eta Kataluniako alderdiak indarrak daudenean, ba bermatzen da asko hobeto herri hauen interesak Madrilen. Bestela PP-ren ala PSOE-ren esku geratuko balitz bakarrik, ba gure interesak kanpoan geratuko lirateske dudarik gabe. Valentziako erkidegoan agintean egoteko aurrea akordua aurkezten hemen atzo bertan Alderdi Popularrak eta Voxek, Núñez Feijoren PP eta Abascalen Vox pustuta dagozan momentu honetan, ulertzen duzu hauteskunde kanpaina honetan Pedro Sánchezen taldea Espainiako zonalde batzutan botorik ez galtzeko EH Bilduren paretik aldendu nahi izatea? Ba, hori izan da dirudien espesoeren erabakia eta ez dauka zentzurik, ez? Zeren ematen du ba beldurra daukatela eta zu ziur zaudenean egindakoaz eta legealdi honetan ondo egin dugu lan erakunde batzuetan, bai Nafarroan askotan gure alderrikideak esan duten bezala, baina Madrilen argi geratu da akordioetara heldu garela arazorik gabe orain irudi hori emotea, ba ez dakit ahuldade edo beldurraren seinale baden, baina ez da oso azkarra nire ustez. Euskadiko Alderdi Sozialistako ordezkari batzuk, Deniz Itxasok edo Eneko Anduezak berbarako esan dabe, PSOEk Bildugaz hainbat gaitan akorduak sinatu dauzen arren, Bilduri konpromiso etiko handiagoa eskatu behar jakola ondino, eta Nafarroan PSNek atea sarratu deutzo Bilduri eta dino ez dauela EH Bildugaz gobernurik negoziauko. Honetaz guztia ze gogoetak egiten duzu? Ba, ulertezina da, ez? Ulertezina da, adibidez, hori esaten dutenean eta azkenengo hilabeteetan eskatu diogunean, PSOE-ri ez daukala zentzurik Guardia Zibilaren buruan jartzea Mikel Zabalzaren atxiloketa eta desagerpenaren arduraduna igotzea Guardia Zibilaren zuzendaritzara eta eskentzea, horrek ez daukala zentzurik, eta guri eskatzea pausuak arloetikoan, ba hori esan baino lehen, ba igual PSOEk egin beharko luke autokritika txiki bat eta pausuak ematea arlo horretan. Uste dut iraganean gertatutakoa gure herrian tragedia bat izan zela eta guztion artean ba pausuak eman behar ditugula, baina pausu horiek bihurtzen direnean beto baten eta beto horrek suposatzen du badagoela arriskua PP eta ultraeskuindaren babesarekin sartzearena hauteskundeetan, ba beitu zagartatzen da, ez? Be, atzera egiteko arriskuak daude eta aitzaki horiek nire ustez daukate inolako zentzurik gizarte honetan normalizazio prozesu baten gaude eta hori indartu behar da eta ez oztopoa jarri eta itzakia jarri ba ezberdin arteko akordioetara ez hartzeko. Investiduraren gehiengoa errepikatzeko emoten dau PSOE-ren estatu mailan PSOE-ren eskerrean dagoan Sumarrek botoak irabazi beharko leukezala eta botoko puru egoki bat izan beharko leukela horretarako, baina emoten dau Sumarren barruan Yolanda Díaz eta Podemosen artean dagozan tirabirek ez dabela etenik momentu ontara arte. Hauzi horretan zer gertatuko dala uste dozu? Behin betiko akordu batera helduko dirala, ala Yolanda Díazek Irene Montero zerrendetan onartu ez, eta Irene Montero burudan junta si se puede izeneko alderdia be laster ezagutuko dugula uste dozu?
Ba, egia zan da, ez dut ulartzen gertatzen ari dena mugimendu horretan, zeren penaz ikusten dut, zeren zeuge aipatu duzun bezala, hor guztion indarra behar da, ba, bloke hori indartzeko eta ikusten ari gara nola aste honetan ba, tirabiretan daudela, bi alderdi hoien artean, eta gauzak aldatzen ez badira, ez dakit nik nola joango diren hauteskundetara, ze ilusinoarekin joango diren, eta kanpotik ikusita eta errespetuz, zeren alderdi guztietan gertatzen dira gauzak, baina egia da daukaten arazoa hor eta publikoa dena gainera, ba horrek ez du laguntzen, baina bueno, espero dut hurrengo egunetan argitzea eta konpontzea hartatzen ari dena hor barruan. Emonda igun, ingaragarrilaren 23aren ostean investiduraren gehiengoa errepikatzen dela, horretarako botoek emoten dabela eta kopuruek bebai. Hauteskundeak etorri izana onartzekotan egosan arau batzuk, onartu bidean egosan arau batzuk, argi berdea jasotear egosan arau batzuk, egutegitik, kronogramatik kanpo, itxi da bez, lege asko kanpoan geratu dira, familia legea, justizia plana, funtzio publikoaren legea, anstura onkologikoaren abebai, horren kontrako legea. Hauteskundeen ostean, datorrela, berandu baino lehen, zeintzuk berreskuratu beharko litzateke, zeintzuk izan beharko litzateke lehentasun? Ba, zuk aipatu dituzunak, eta aldi berean, ba, beste batzuk, konpondu gabe geratu zirenak aurreko legealdian, adibidez, mozal legearena, eta nire azkenengo elkarrizketan Bizkai Irratian, lege hortaz hitz egin genuen, ba, mozal legea adibidez, PSOEren konpromisoa izan zena, aldatzea eta derogatzea, ba, aldatu gabe geratu zen, zen bakarrik gauza txiki batzuk aldatu nahi zituzten, eta guk eskatzen genuen ba, benetan derogatu behar zela. Orduan, espero dezagun, pendiente geratu dena, eta arlo segurtasunaren arloan, mozal legea, eta nola ez, buru jabetzaren arloan, pendiente geratu dan, betetzea Gernikako estatutoa, PSOEren, alderdi sozialistaren konpromesua zena, ikusi dugu, ba, ia 30 eskuduntza transferitu gabe geratu direla, aurkeztu zuten egutegia, ba, bi aldiz ez da bete, orduan espero ezagun honetan bai betetzea. Dire ustez, hoiek izan daitezke, ba, garrantzitsuenak hasteko, legealdea hasteko. Mozal legeak segurtasun indarren egunerokotasunari eragingo leuzkio, eta segurtasun indarrak aitatuta, estaduko segurtasun indarren, Polizia Nazionalaren edo Guardia Zibilaren nondik norakoak aztertzea tokau jatzu, Kongresuko segurtasun edo barne gaietako batzorde horretan. Jon, ertzaintzaren barruan sortutako ertzainak indarbidean plataformeari buruz, zer etxideko zu? Ba, dudarik gabe, hor dago, eta, bueno, ja, publikoa da, ez? Jusapol edo sindikatu ultren eragina, eta nik ezberdinduko nituzke ertzaintza kolektibo bezala euki aldituen eskaerak, eta sindikatuen bitartez defenditzen direnak, eta nire ustez, ba, hobekuntzak, eta hor dagoen negoziazioa ba, beti ondo egon daiteke, baina bestaldetik ikusten dugunean, ez, kolektibo bat, ez dakizunean atzean nor dagoen, aurpegiak ez dituzte ateratzen, mehatxoekin hasten dira, adibidez, turren aurkako neurriak hartzeko, ez, daukaten prepotentzia hori ikusten danean, ba, nire ustez arriskutsua izan daiteke, eta ez bakarrik mugimendu horri buruz hitz egin behar da, baizik eta ertzantzaren ereduaz. Nire ustez aurrera begira ere ereduari buruz berba egin behar daiteke erakundetan, adibidez Legebiltzarrean, berpentsatzeko beste ertzantzaren eredu bat, lasaitasunez, alderdi guztien artean, sindikatuekin, erantzuteko gure gizartearen beharrei. Baina ikusten are garena, harrigarria bada ere, arriskutsua da,
eta ba bueno, nire ustez gertatzen ari dena arlo askotan ba onartezina da. Onartezina da eta neurriak hartu behar dira, ba hori, ba ez kontrolatzeko hor infiltratzen ari diren mugimendu ultraeskuindarrak, izenik gabekoa eta atzean nor dagoen ez dakigunak. Bagoitzuko 9:00etarako 5 minutu baino ez. Jon Iñarritu, EH Bilduren kongresurako hautagaia. Eskerrik asko Bizkaia irratian egotearren eta egun ona izan. Zuei eta gure dozuen erarte. Agur.